Bueno, indik ez dutela auki hitzeiteko denboraik. Moriartyn pelikula berri ikusi edontxe, kursalin, prentxaurrekune honaiz, ikusi ezue baita zerbait, eta esan berrak, Maspalomas hau momentuz ikusi eten pelikula ikonena dela. Eta gero komentako izue pikeio, zehoin La Grazia Sorrentinon pelikulia ikusten. Present. Nahiko gertu, baina... Bueno, baina bi pelikula ikusi dut, jode, bideo egrabatzen bako izin monster bat egin nago. Bi ikusi ditut, lehenengo Maspalomas, eta hori komenta izuek gustatzen dela, eta oin La Grazia, Paolo Sorrentino, Toni Servillokin. Eta haure, haure guztauzat. Bi pelikuloi, eta Maspalomas izango, A ber, egon, ze musikin nago. Bale, hori maiz, ze musikin onda, eski, ezin un artikulau, izbat. Bezelarez, baina. Maspalomas, Moriartyn pelikula hau, esango, handiakin batea, gehien gustazaten pelikuli dela behaiena. Nola sartirun gai desberdinek, nola astean pelikulie, oso potente astea, eta oso inkomodo sentitezea, eta gero inkomodidade horrekin nola jolasteun pelikulie pasatzen jutean egin, hori oso potente iruditzat gioi aldetik, eta oso ausart zoroizek hartzen papelago. Prentxaurrekuen esan du, ez dakit jarrekoten bideo ez dakit ondo entzungan, baina esan du, bi hilebete ontzala, pentsatzen, papela hau egin, ego ez. Ze, karo, gioi asko gustazikon, baina gero bestaldetik, inbertzitun eszenak zeuden, ze, eszena oso esplizitu edien. Eta, baina, azkenin intzun, eta eskerrak, ze, beste aktoren batek igual egin lezake, baina aktore honek daken karismie, eta euskaldunentzat, bi eta baten ezautu genuen gizon hau oin ikustie hemen, 30 urte geru olako papel baten, asko gustatzea, ez? Eta, esan ningo, nik uste Goya nominaute ongoela, eta irabazelaike. Ze, beretan oso papel hona. Gero bestaldetik, La Grazia, Sorrentinona. Venga, azkar junberdez, oin iruretan Carmela ikuita junberdez, eta komentaren izkitzuen egin guzituten pelikulak, ez pixket? Eta Paolo Sorrentinon, La Grazia hau, Toni Servillokin, haure, espetakulo bada. Osea, ja, oitu gea Paolo Sorrentinon pelikula eta irudi imponente horiekin, fotografia increíble batekin, gero dialoguek nola fluitze ben, ze errez jutean, ze replika ondazken. Bi ordu geru otortzezatzu, izan bertzen egin replika perfecto hori. Tarantinok idazteun modun, hemen Sorrentinoke, ala idazteun, ez hemen, iteitun pelikula danetan, eta hori da gozatzeko formaik eharrena. Pelikula honek zerrake, irudiek, aktoriek oso onak, gioi oso ona, eta musikie. Musikiek dana iteu. Musikie beti da hor, musika elektriko, pop, rock, rap, rap. Danetik dake, eta molatzen un estilo horiak. Gustatzen zuten pelikulak, molatzen pelikulak. Ikusten egin eta esan bezu.
disfrutatzen naiz. Eta pelikula honekin disfruta itezu. Eta hau esan da, guazen printzipalea, ze Karmele ikusi behar dugu, Eneko Sagardoi eta Jon Elazpi horrekin. Karmele gezit bakei konbentzidu, Hasieran, bueno, ez daken itxura txarra. Baino, oso makalitea, ez da gehiegi pasatzen, ez da... beste erabatea kontatzi zeola irutzezat historia hau. Bueno, historia real bada, benetako historia bada, ez, azkenin. Baino, ala ez dake ritmoi, zoze falta du, ez grazi pixke falta du. Bueno, aktorik ondo daude, baina hortaz aparte. Nire hauetako bat izaten nintzen leheno. Hemen aktorien zai. Eta batzuk ikusi nituen, eta argazki batzuk batea. Baina ez du merezia emeste denbora hoti. Eta ben gerazaku negualdi honekin, tabakalera jungo geha. A ber ze esposizio da hon, a ber ze jarri ebena urten ikusteko. Eta geho zazpiretan, kursalea bueltatze geha, Kouture ikustea. Angelina Jolien pelikula berri hau. Eta jendi da, ozai, Karo, Angelina Jolie oina ja berko. Ba, igual hemen gehatzeka. Bale, behituko eta ber fotografuko hor dauden. Eta baldin badudek eraiten naiz, eta bestela ez. Ze horiek badaki behin naiz digen gauza. Bueno, ez eta asko grabauz ikusi ez zer da hon, ez? Lau arregazki, txintxilik, hartaz da hon. Dago ez berriz alde harta, haberik uste hon Angelina Jolie iristen, ez dakit aiago aldan. Ezin izango dena da prentxaurrekoan egon, ze zazpiterritan jarri debe, eta pelikula zazpiretan da. Orduan zazpiretan presentau bezala egingo be, alfombrak horrekin, eta gero bukaeran azalduko jo berriz, baino tarte hortan prentxaurrekoa jungo jo. Prentxaurrekoa zergatik egite hor? Ba, bueno, galdera hona. Aurtengo kartelak espektakularra dira, danak, Hau, pertakeko hau, hau de bai, bitu. Dana, die increíble. Kultura ikusita, Angelina Jolie ikusita baita, eta etxea nue ja nahiko gau egin da. Eta, bueno, ez da hogazki. Angelina Jolie zuzendai bada, behitu hor ze festa dago montauko. Zeotea hori, ezin dekut. Zuzendai bat da, bueno, lehenengo pelikula zuzentzen hasikoa. Baina ze pasatzeko, kantzer bat topatzea jo be, kantzer de mama, eta, bueno, horrek gauza komplikait ditu. Eta gero aparte, pelikula ez da zentratzen Angelina Jolien bakarrik, baizik eta beste bi pertsonain artine osatzea, pelikulien. Eta alde hortatik, bueno, nahiko entretenidu egitea,
Bihar ikustegea laugarren egunekin. Agur.